Nozbait, pentsatu alduzue zeuen abizenak euskalduntzea, Zarautzen aukera hori eskaintzen dute udalak eta udalerri euskaldunen mankomunidadeak. Euskaraz naiz leloarekin kanpaina bat abiarazi dute eta esan dutenez oso erraza da abizenak euskal grafiara aldatzea. Ze abizenak azute zue? Nik Lizaso. Vázquez. Albeniz. Aranguren. Aranguren. Izeta. Izeta eta izeta nola daukazu idatzita? Zetarekin? Ez. Zerekin? Bai. Nik Azkue. Azkue. Azkue eta zer daukazu? Zerekin edo karekin idatzita? Zerekin. Aldatuko zenuke euskerara? Hau da, zetarekin jartzeko edo ez zaizu? Goikoetxea eta horiek euskalduna dira, eta CH-ekin txeskain askoek aldatu dituek. Adibidez, nire kornatak CH-etik aldatu zuen. Abizenak euskalduntzeko erregistro zibilera, bakepaitegira joan behar da, eta hemen Zarautzko kasuan zehazki, hemen bakepaitegian egiten da, beste herri batzutan eskara horriak edo bete behar dira, hemen ez, hemenekoa da nortasun agiriarekin etortzea, errolda agiriak harri behar da udaletxetik, eta gero bestetik, eskonduen edo seme-alaben kasuan, familia liburuaren ekarri behar da. Eta, erdalgrafiaz idatzitako euskal abizenak aldatzea da kontua, ez? Beraz, Fernández Pérez eta hauekin ez dugu ez erraiteik, ez da? Ez dago zer egiterik. Badira, eta euskaltzaindiak bere zerrendan onartzen ditu, Gartzia bat ezetarekin, eta horrelakoak, batzuk euskal jatorri hori aitortzen da, eta beraz, denetik dago, baina, ez dakit, urrutiko etxea bat zerekin eta CH-erekin egotea, horrek ez dauka zentzurik, ez? Orduan, horrelakoak dira, aldatzeko aukera ematen denak. Erderazkuak euskeratzia beste historia bat izan litzak, baina euskaldunak euskaraz idaztia oso ondo iruditzen zait. Sentimentua dia. Sentitzen dunakola egin dezala eta aukera ukitziala eta listo. Berintzai, total. Ondo ezautuzko bat abestia principalen hori izango da. Ez da oso garrantzitsu oso bat, baina tontakeria ez da, bakoitzak nahi badu egitea, primeran. Nolakoa zenuen behintzat nortasun agiria? Ez dakit, 8 edo 9 urte nitueneko izango da, eta hemen Garikoitz, bera saluze ostolaza agertzen da, eta Garikoitz zerekin, TS-erekin agertzen da, bera saluze ere zerekin dago noski, eta gero denborarekin aldatzeko aukera nimentzat izan nuen, eta aldatu nuen, ez? Ikusten duzuen bezala, nire nortasun agirian abizenak oraindik gaztelaniazko grafian dauzkat, baina aldatzeko pausoak errazak dira. Zarauztik Asier Otegi Euskal Herria zuzenean.